bi bideoetan kontratazioaz eta kaleratzeaz hitz egingo dugu. Horretarako lehenengo eta behin kontratu bat zer den esan beharko dugu, ezta? Kontratu bat langilearen eta enpresa edo enpresaburuaren arteko borondatezko akordio bada. Bai? Borondatezko akordio horren bitartez, langileak lan egingo du eta trukean soldata bat jasoko du. Bai? Beraz, 5 elementu horiek oso funtsezkoak dira kontratua definitzeko. Kontratua sinatzen duten alderdiei dagokienez, lehenik eta behin azpimarratu behar dugu adinez nagusiak izan behar direla, edo bestela beraien tutoren sinadura o baimena eduki behar dutela. Bai? Hau da, 16 urtetik aurrera lanean az daiteke pertsona bat, baina 16 eta 18 urte bitartean baldin badago, guraso edo tutoren baimena beharko du. Bai? Hortik aurrera, 18 urtetik aurrera, libre izango du lan egitea. Bai? Hau da, kontratu bat sinatzeko adin nahikoa izango du. Bai? Horrek esan nahi du, 16 urtetik behera debekatuta dagoela lan egitea. Pertsona migratzaileei dagokienez, eta azkenengo erreformaren arabera, 5 errotze aipatzen dira. Bai? Errotzea berez da, zein egoeratan egon behar dan pertsona hori sustraituta gizartean, bai, kontratu bat sinatu ahal izateko. Bai? Orduan, adibidez, errotze sozialaren kasuan, pertsona migratzaileak egiaztatu beharko du 2 urteko erresidentzia daukala, bai, herrialde honetan, bai, sozialki integratuta dagoela eta familiarteko harremanak dauzkala hemen gizarte honetan bizidan beste biztanle batekin. Bai? Errotze sozioformatiboa izango litzateke, hau ere, residentzia egiaztatu beharko luke 2 urtez, egon beharko litzateke modu batean erakusteko ikasten dagoela, eta gehienez lan egin lezake 30 orduz astean. Bai? Bi baimen hauek urte beterako dira, bai? Errotze familiarrarena berriz 5 urtetarako balioko du, bai? Kasu honetan, Europar hiritartasuna eduki behar dute, eta espainolak ez dira izan behar, bai? Europar hiritartasuna duten senitartekoak izan behar dituzte, bai? Hau dago gehien bat bideratuta guraso eta tutorei. Hau da, Europar batasunean jaiotako ume bat izan da, beren guraso edo tutorei errotze familiarra aplikatu lekizkieke, naiz eta kanpotarrek izan. Bai? Ondoren egongo litzateke bigarren aukerako errotzea, bai? Honek ere urtebeteko baimena emango lioke pertsona migratzaileari, kasu honetan ere erresidentzia egiaztatu beharko luke 2 urtez, egoera irregularrean egon beharko luke, eta aurretik erresidentzia baimenik eduki dutenak edo dutenentzat izango litzateke, bai? Segurtasunagatik, osasun publikoagatik, edo orden publikoagatik baztertuak izan ez badira behin-behin, bai? Bukatzeko errotze soziolaborala edukiko genuke, kasu honetan ere 2 urteko erresidentzia egiaztatu beharko luke pertsona migratzaileak, egoera irregularrean egon beharko luke eta kontratua indarrean eduki beharko luke. Gutxienez, astean 20 orduko